zirela Gipuzkoako kostaldean, Hondarribian, Pasaian, Donostian, Gaskoi sustraiak dituzte horrela Ulia, Morlans, Puyo, gure egoitza ere Euskal Telebistanena Miramonen dago, Miramon hori Gaskoia da, Villabona ere daukagu, Pagadiren herria, Villagrana, Zumaiako auzoa, Maisonabe hotela ere eta etorbidea Iruñan, eta Maisonabe gehiago ere, ezak Gasteizen dagoen Maisonaberik, baina, hainbat hiriburutan topatzen da, Maison etxea eta nabe berria. Maisonabe, beraz, azkenean, eta gero, Okzitaniaren historia pixka bat Erdi Aroan, ospe handia izan zuen hizkuntza izan zela, literatura aberatsa, gogoratu behar da Federico Mistral anibersaria izan zela duela mende bat, baina errepresio gogorra jasan duen hizkuntza da, kontuan hartu 1529an Frantzian Villers-Cotterre dekretua indarrean sartu zela, eta horren ondorioz lurralde hizkuntzak, gure barne Ipar Euskal Herrian, desagertzeko makinaria martxan eman zutela, ez dugu laburpena, ez dugu dena aipatuko, baina badakizue nolako gauzak gertatu diren, kontuan hartuz ere hemen gertatu ez dena, da guk munduko bi gerta izan genituela, Frantziaren alde egin zirenak, eta gero gatazka horiek erabili izan dira jendea gehiago frantsesteko buruetan, hizkuntzan, bertara frentera joaten zirenak, Gorkak Neharrek egin zuen kantua. Euskara baizik ezakiten haiek, eta Gaskoien kasuan gauza bera, ez? Baionaldearekin segitzeko 2001an egin zen azken ikerketa soziolinguistika, beraz datu nahiko zaharrak ditugu, baina horiek ditugu, eta ikusten dugu orduan, Baionaldean Euskaldunak direla 10% eta portzentai beretan gelditzen garela, eta Gaskoiez 17%, zerbait ulertzen duela Baionaldea diodanean, Baiona, Angelu eta Biarritz, inguruetako zenbait herri, beraz 17% zerbait daki ulertzen du hitz egiten du, eta 50 urte baino gehiagokoen artean 26%. Kontua da, Okzitanierarekin eta Frantziako lurralde hizkuntzekin gertatzen dena, hiztunak adin handikoak direla, beraz denborarekin desagertzen joaten direla. Hemen ere gure arazoak ditugu euskararekin eta ezagutza eta erabilera ez doaz bat, baina ezagutza dutenek gero eta gehiago gazteak dira, eta behintzat, noizbait edo behintzat ulermena badago, ezagutza ere erabilera noizbait etorriko da, bertan erabilera gutxitzen ari da. Gainera orain gehien erabiltzen den tokiak dira fakultate inguruan, unibertsitateetan eta jendea interesatuta dago, edo baserri guneetan. Eta zenbait tokitan oraindik bizi-bizia da, Biarnoan adibidez, hauen merkatutara joaten bada edo oraindik hiztunak entzuten dira. Eta, gero entzungo ditugu, zeren nik hitz egitea hemen oso ongi da, baina uste dut askoz hobea dela hizkuntza batetaz ari garelarik hiztunak entzutea, eta eman ditudan pista horiekin eta zerbait harrapatuko duzu. Gaskoiekin, azkenik bukatzeko ikerketa horretan, gazteen artean inork ez zuen. Ez erabiltzen, ez jakiten, ez 0% ateratzen zen. Eta euskaraz adibidez ez da hori gertatzen, minoriaren minoria gara, euskaltzaleak edo euskaldunak, Ipar Euskal Herrian edo Baionaldean berezikin, baina baditugu ikastolak, baditugu eskola elebidunak eta badira zenbait hiztun. Eta loturak egin behar dira bien artean, izan ere Gaskoiari guk euskaldunek asko zor diogu, mailegu asko hartu diogulako Gaskoiari, Ipar Euskal Herrian berezikin, Zuberoan nabarmenena hori inon ez da eta entzuten beste euskalkietan, Nafarroa berean ere asko entzuten baduzue Irulegiko irratia edo bertako irratsaioak orain Arrosa sarearekin uste dut bere irratian edo sarean entzuteko aukera badela, sustut eta ni sentartarra naiz eta hasi nintzelarik haiekin enen ulertzen. Eta gero Gaskoia hasi nintzelarik ikasten, ikusi nuen, sustut bereziki. Eta guk ere lapurdien edozein kasutan
maila osatzen dugularik, edalontziak eta pitxerrak eta gauzak ematen dena, horiek baxerak dira guretzat dira, baina haientzat bai. Arratsaldetan askaria egiten dugu, eta guk zenpere, itxasun, azkainen eta hainbat herritan krakada egiten dugu, eta oso goxoa da gainera krakada, gizu ezala asko gustatzen zaigun hitza da, baina ez da gurea, hori da la krakada. Eta guk aurkiari ere kadira esaten diogu, zuek seguraski aurkia detzen diozuen, baina guk kadira, la kadir, uste du katalanez ere, berdintxu. Eta gaztelaniarekin, nik gaztelaniaz ez dut hitz egingo, baina hau erakutsiko dizuet, eta tresnei horrela esaten diete. Luzateraz. Bideskak luzenderaz. Beia, labak. Eiza, lakaz. Etxea, lakaz. Erosi, krumpa. Gure bikotekidearen aitak eta ama, hau dira. Bikotekidearen anaiarrebak, lukuñat, elakuñal. Bero egiten duelarik lakalu eta argia labiuz. Beraz ikusten duzuen, gaztelania egin gabe, nolako zubiak ere egin ditzakegun haiekin. Antzekotasunak noski, baina bere gauzak ere bat ditu, esaldi afirmatibo guztiak kerekin hasten dira, eta nahiko kuriosoa da, eta hemen adibidez, zailagoa litzateke, guk frantsesa dugulako trampa eginen dugu, baina lehen guzuari lukuzin esaten diote, beti duzten, hotz egiten duelarik luher, eta hemen katalanek F ematen dute, famosa zer gauza, eta red horrek laguntzen gaitu, Baiona ondoan badago herri bat, peiro, argia, eta red, noski aldatua eta aldaketa askorekin, hotza izan diteke, eta hau marrubiak. Eta hor ere baliteke, maileku bat izatea, azkendarek. Hau utziko dugu, eta lehen komentatu dizuet, hoberena dela, nik erreportai bat egin nuen Euskal Telebistarako ordubetekoa lagundu dut, eta entzungo ditugu iztunak, uste dut oso interesgarria dela, niri asko gustatzen zait, hitz egiten dituen izkuntza Euskara bereziki, baina beti plazer handia izaten dut Euskaldunak topatzean, dantzan ematean, bere hizkuntzarekin, badituzte gauzak aipatzeko, gainera beste hizkuntzetan ere posible genuke hitz egitea, baina euskaraz beti beste gauza bat, beste molde baten aipatuko lukete, eta gaskoiek gauza bera. Eta bildu ditut, ez dakizun bat hiztun, gainera balio handiko lana da, ez nik egin dudalako hori lan asko egiten da, bilketa lan asko eta oso baliosak dira, bereziki horrak azalduko diren lagunen artean, 3 hildirerako jadanik, azken urteetan. Beraz, beren ondareak segitzen du, eta hori da oso garrantzitsua, ez? Orduan, ea orain. Gitzen dutan, nola ematen dugun pelikula hori,